Kaixo guztioi, hurrengo minutuan, kontsultan, sarritan, pisuz jaisteko gomendatu ohi ditudan 5 elikagairen inguruko informazioa luzatuko dizuet. Baina aurrez gogoratu, zure osasun orokorra hobetzerako orduan, elikadura osasuntsu bat jarraitzeaz gain, gainontzeko bizi ohitura osasuntsuei, ariketa fisikoa, gaueko deskantsua, estresarekiko kudeaketa egokiari ere, hauei ere garrantzia ematea. Lehenengo elikagaia, sagarra. Pektina deituriko zuntz disolbagarrian aberatzak dira. Honek digestioa geldotu eta asetze sentsazioa areagotzen laguntzen digu. Asko murtxikatu edo mastikatu beharreko elikagai bat izateak ere asetze sentsazioarekin laguntzen digu. Gainera, bere pisuaren ia 90 ura da, eta ur kantitate altu honek urdaia betetzearekin jatorduetako kaloria orakina kontrolatzen laguntzen digu. Bigarren elikagaia, arrain zuriak, legatza edo bakailaoa adibidez. Proteinetan eta nutrienteetan oso aberatsak eta palatagarritasun eta dentsitate energetiko baxuko elikagai bat izaki, zaila da hauekin lekuzkanpoko kontsumo bat izatea. Hirugarren elikagaia, patatak edo boniatoa. Elikagaiak azetasun mailaren arabera sailkatzen dituen rankinean, lehenengo postuan ageri dira berauek. Gutxi kozinatuz gero, fibra kopuru altu samarra daukate, eta horrez gain kozinatu ostean 12 orduz oskailuan gordez gero, almidoi irresistentean aberatzak izatera pasatzen dira. Almidoi honek digestioa geldotu eta denbora luzeagoan asetuta mantentzen laguntzen digu. Laugarren elikagaia, fruitu gorriak edo basoko frutak, gereziak, abiak edo arandanoak, masusta gorriak, gereziak, kaloria kopuru urria eta fibra kantitate altuak dituzte, eta dentsitate energetiko gutxiko edo volumen handi eta energia urriko elikagai talde bat dira. Euren pisuaren 90 inguru ura da, eta esan dugun bezala elikagai urtzuek urdaian leku handia okupatu eta asetzen laguntzen digute. Gure ahosapaiaren paladar gozo puntua asetzen ere lagundu diezagukete. Bosgarren eta azken elikagaia, proteinetan altuak diren jogurrak. Kaseina izenez ezagutzen den proteina kantitate altuak dituzte. Xurgapen geldoko proteina da berau eta ordu luzez asetuta mantentzen lagun diezaguke. Probiotikoen iturri aberatsa ere badira. Mikroorganismo bizi hauek digestioa erraztu eta esteetako osasuna hobetzen laguntzen digute. Elikagai oso molda erraza dira gainera, frutu gorriekin, kakao hautzarekin edo frutu lehorrekin batera kontsumitzeko modukoak. Geroan daukagun aholkularitza nutrizionaleko zerbitzua jasotzeko interesa izanez gero, hartu hitzordua.